Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, Senio, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatua izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz antsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Gloria, gloria, in excelsis Deo, gloria, gloria, in excelsis Deo. Egin dezagun notoiz. Jesu Kristo gure jauna, sakramentu harrigarri honetan, zure nekaldiaren oroigarria utzi diguzu. Iguztu arren, zure gorputz odolen misterioa, begirune osoz, gorez dezagula, zure erospenaren ondorenak gugan suma ditzagun beti. Aitarekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi ezan, Exodo liburutik. Egun haietan, jaitsi zen Moises eta jaunaren hitz eta agindu guztiak jakinerazi zizkion herriari. Eta herri guztiak aho batez erantzun zion. Beteko dugu jaunak esandako guztia. Moisesek idatzi zituen jaunaren hitz guztiak eta goizean goizkaiki, eta mendiaren oinean aldare bat egin zuen, eta hamabi harri ipini zituen. Israelko hamabi leinuen oroigarri, eta Israelan mutil batzuei agindu zien, erre opariak eta txekorrak jaunari eskaintzeko, pake opari bezala. Moisesek odolaren erdia hartu eta ontzietan sartu zuen, eta bere beste herria aldare gainean isuri, eta itun ageria harturik herriari irakurri zion, eta herriak erantzun zuen. Beteko dugu eta egingo jaunak esan duen guztia. Moisesek odol hartu eta herria zipriztitu zuen esanez. Hau elkargoaren odola da, jaunak bere agindu guztietaz zuekin egiten duen elkargo garena. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guztiak etorri zaigu. Haren etxoa handiagoa eta osoagoa da, eta giza eskuz, ez giza eskuz egina, hau da, sortutako mundu ontakoa. Kristo ez baita sartutegian akerradorez, ez zekorradorez sartu, bere-bere odolaz eta behin betirako baizik, honela betiko askatasuna irabazirik. Akerradorak eta zezeroak eta bigarren eta bigantxa errearen hauts zipriztinduak kutsurunak garbitzeko indarra badin du, azaleko garbitasuna emanez, zenbatez indantxorago ez da izango Kristoren odola, gure barrua egiten ustebetatik garbitzeko, guk jakoiko bizia gurtu dezagun, betiko espirituaren indarrez, bere burua jakoiko hori opari garbi eskaini dio ezkero. Horregatik, Kristo elkargo berri baten bitartekoa da
eta heriotza bat izan da lehengo elkargoko pekatuak ordaintzeko. Horrela, deituek betiko oinordetasunaren agintzaria bere gana dezaten. Jaunak esana. Aleluia! Eskaintzen zenekoan, ikasleek horrela esan zioten Jesusi. Gu nora joatea nahi duzu, Pasko afaria egiteko gauzak prestatzera. Jesusek bere ikasletako bi bialdi zituen esanez, zoazte hirira, gizon bat aterako zaizue bidera. Ur suilean daramakiela. Jarrai ezaiozue eta sartzen den tokian esaiozue etxe nagusiari. Hau dio maixuak, nondan ere afaltokia bere ikasleekin Paskoa jan dezadan. Arek, etxe goian, gela handi bat erakutsiko dizue jarlekuekin. Presta ezaiguzue antxe afaria. Joan ziren ikasleak eta irira iritsi zirenean, Jesusek esan bezala akitu zuten dena eta Pasko afaria prestatu zuten. Jaten ari zirela, Jesusek ogi hartu eta bere ikapen otoitzen ginez, zatitu zuen eta eman zien esanez, hartza zuen, hau nire gorputza da. Gero edaduntzi hartu eta esker otoitzen ginez, eman zien eta guztiek erantzuten bertatik. Eta esan zien, hau nire gola da, itunaren gola guztientzat isurtzen dena. Haranik egia esan, ez dut gehiago ardorik edango, ardo berria jainkoren erreinuan erango dudan egunera arte. Abestu zituzten salua eta olio mendira atera ziren. Jaunak esana espera zuriko. Estamos celebrando la liturgia de Corpus Christi, de los cuerpo y sangre de Cristo. Un poco, digamos, históricamente se celebraba con jueves, por la importancia que tiene el jueves desde el punto de vista eucarístico, porque la última cena también celebramos el Jueves Santo. Y por eso, digamos que toda la devoción eucarística surge de ahí, de aquella última cena, como hemos escuchado en este Evangelio, de aquel momento especial en el que Jesús instituyó la Eucaristía y quiso quedarse con nosotros de una forma real. No solamente de una forma simbólica o de una forma espiritual, que también, sino que quiso también quedarse de una forma real, en su cuerpo y en su sangre. Y es lo que se celebra en este día de hoy. Antiguamente jueves, luego se trasladó a domingo, nosotros estamos celebrando la víspera. En cualquier caso, digamos que esta fiesta nos quiere hacer ver sobre todo esa presencia de Jesús en la Eucaristía. Que después de la consagración, el pan y el vino se convierten en el cuerpo y la sangre de Jesucristo. Esa es nuestra fe y ese es nuestro agradecimiento. Digamos que el regalo más grande que quiso dejar Jesús cuando se estaba yendo de este mundo fue precisamente este, la Eucaristía. Y por eso, el hecho de poder juntarnos a celebrarlo, el poder adorar a Jesús también en las Sagradas Especies, es un gran don. Y un gran don que, por un lado, tiene que tener una dimensión personal, individual. Cada uno de nosotros es importante que vivamos esa devoción y ese agradecimiento a Dios por la Eucaristía. Pero no puede ser una dimensión individual que llegue al intimismo de quedarnos como solamente nosotros, sino que tiene que tener también una, vamos a decir así, dimensión social. Por un lado, la Eucaristía nos une. Nos encontramos para poder celebrar en comunidad. Por otro lado, el amor de Dios, el amor de Cristo, nos tiene que llevar a tratar de amarnos unos a otros. Él ha querido que sea así. El ejemplo suyo de entregar su vida, de quedarse con nosotros, es todo una prueba, vamos a decir así, máxima de amor. Y quiere
quiere que ese amor que Él nos tiene, nosotros respondamos a Él y también tratemos de vivir de esa manera unos a otros. Es lo esencial que nos quiso, más esencial que nos quiso enseñar Jesús. Ese amor al prójimo, ese amor mutuo, que tiene que manifestarse de una forma práctica, ayudándonos realmente, tratándonos bien, preocupándonos de las necesidades de los demás, incluso también cuando haya dificultades o enfados, tratando de buscar una reconciliación, tratando de buscar eso que tiene que... Y la Eucaristía nos quiere también dar fuerza y luz para ello. Jesús ha querido quedarse como alimento y ha querido quedarse en su presencia. Y como decía, no solamente para tratar individualmente, sino para que también Él nos acompañe en esa peregrinación que nos toca vivir en este mundo. Le pedimos en este día del Corpus Christi a Jesús esa fuerza, esa fe que nos ayuda también y nos da luz para caminar por este mundo, pero caminar juntos hacia Él. Sinisten dut jangoiko eta alguztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Virginiak handik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean dekaldua, gurutzean ditzatua, illa eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean illen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta illak epaitzera etorriko dena. Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beraudegu egiazko eta betiko apaiz. Behin betiko, eskaintza berria jarri nahiez, bere burua eskaini zizun opari salbagarri, eta guri egindu zigun opari hau bere oroigarri eskaintzeko. Horrela, guretzat eskainitako gorputza jatean, indarrez betetzen gera,
eta guretzat isuritako odola edatean gure pekatuetatik garbitzen. Horregatik, aingeru eta goien geruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarri hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, dira. Eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio botatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere horregari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarea zure sarbitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean faldiran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza egitsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoikoan guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, saltu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaitu zu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diegu ezkero. Eta ez guten taldean, baina atera gaitzazu guretzen. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean,
Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuen, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi bezera gizaldi eta gizaldietan, Amin. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea elkarri. Pakea zurekin. Angoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiozu zupakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa ona munduko bekatuak etzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, zion, zesatzeko, esan zelotasun. Gizaldietan, jauna zuekin, berenka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean. Eskerrik asko jauna, bihoz,